Antago lanaiz, ondare bitartekaria. Eskola mintzatzen dut tipitik, amari esker, amak baizautan eskola erakutsi lehen hizkuntza bezala. Baina gero eskolan abiatuz, hor ezen eskolarik, hemen eskola tipian, bakarrik hola opzio gisa, bazen horren bat edo bi horren hastean zehar. Eta beraz, bon, eskola etxan bakarrik mintzatzen nuen, baina eskolan kasik deus. Gero hementik joan nintzalarik, irisarritik, ikasketak egiteko. Sinitu nuen beharra eskola berriz nire ganatzeko eta hobetzeko ere. Beraz, emeki ginoen nire bidea eta hartu nitu nire kurtsuak gero aekan. Hospitalerat sartu hain zin piskat eta gero hospitalian sartu nintzalarik hasi gitu nituen kurtsuak aekarekin. Astean aldi bat edo bi aldiz joeten nintzen, hementik lankide batekin, Baionako delegaziorat joeten ginen eta han hartzen gintuen kurtsuak. Nire eginkizun nagusia da egonaldiak antolatzea eskolako aurrentzat, bada lo egiteko lekoa ere, behaz hemen pasatzen dituzte bizpairu egun edo haste guzia. Klasean izira elibidunak eta murgiltze sisteman direnak, dibez ikastolako aurrak ere aniziten dira, beharrezkoa da eskola hemen mintzatzea. Eta beste ahloa da antolatzen ditugun gertakari guziak eta batez ere erakusketak. Eta erakusketen inguruan komunikazio guzia elebiduna da. Eta ni bereziki hortaz arduratzen izan eskolarazko komunikazioaz. Beraz, edabideetan, ahozko edabideetan, irratietan, baina nire idatzitako komunikazioan ere. Badugu hemen fitxategi bat, kontaktuen fitxategi bat, horiei buruz behar dugularik komunikatu dena bizkuntzetan, afitxak bizkuntzetan, bon, ala, aldenik eta gehien egiten dugu eskolaz. Prezeski ari gira prestatzen alduden urte bukaerako ikusgai izanen den erakusketa bat. Erakusketa hori izanen da lehan eta horain, titulua hori izanen da izenburua, eta erakutsiko ditugu lehengo argazki zahar batzuk, iserriko argazki zahar batzuk, eta gaur egungo behar ikuspegitik nola aldatuak izan diren leku horiek. Eta hori guzia izanen da elebidunez. Eskolaraldia edo edozein beste ekintza lotua dena eskolarari, guk bat egiten dugu eta zinez gogo handi batekin parte hartzen dugu eta sustengatzen dugu. Hala, eta hala, lotura egiten dugu ere erriarekin, erriak ere parte hartzen baitu, guk ere segitzen dugu edo guk dugu bultzatzen eta erriak ere segitzen dugu.